Bueno, badabil, ezta? Bai. Bueno, eskerrik asko ostiral arratsalde baten onarte gerturatzea gaitik. Asko jakingo duzuen moduan Iratzari Parregoa eta Ernairen artean antolatu dugu saio hau, iruditzen zaigulako interesgarria dela Ezker Abertzale inguruko fundazio eta antolakunden artean horrelako hausnarketarako espazio konpartituak antolatu eta sortzea, belaunaldi desberdinetan eta kontu desberdinetan gabiltzan pertsonen artean hausnartzeko. Ongi, hasteko labur aurkeztu nahiko nituzke. Labur aurkeztuko ditut gure bi hizlariak. Hasteko esan nahiko nuke Europan krisialdi neoliberaleko bat subiranontasunarekiko interes gero eta handiagoa dela. Globalizazio ekonomikoak baldintzen handiatzearekin eta Europa eta mundu osoan pobrezia mailak izan den gorakadarekin batera, berriz ere jarri du subiranotasunaren nozioa egongo diskurtso politikoaren erdian. Subiranotasuna apelatzen bada, kapital finantzarioaren interesa babesteko da. Horren adierazgarririk onena Donald Trumpen aurrena Amerika leloa litzateke. Baita ere Britania handiko Leave edo Atera kanpainak Brexitera eraman zuenak ere erdigunean zuen subiranotasunaren aldarria Europar Batasunetik kontrola berreskuratu zioen esloganak ongi erakusten duen bezala. Argi dago azken hamarkadetan zehar Europan bi gertakari esanguratsuren lekuko izan garela. Batetik jendeak eta estatuek subiranotasun gero eta gehiago galdu dute nazioz gaindiko botere eta korporazioen aurrean, eta bestetik kapitalismo globalaren aro honetan mendebaldeko demokraziek autogobernurako ahalmena ematen duten eta jendea boteretzen duten mekanismo eta egiturak pribatizatzen jarraitzen tematuta daudela. Jule Goikoetxeak bere azken liburuan dioen bezala. Horretaz gainera, neoliberalismoa komunitateko loturak aldatzen ari da eta burujabetzarako proiektuak eta erreakzio autoritario elkarren aurka leian ari direneko eremu berria irekitzen ari da. Eta testu inguru horretan, estatuak ez dira desagertzen ari, baina Bob Jesok dioen bezala, aldatzen ari da boterea, estatuena, eta metagobernantza konplexuagoa egongo da, estatu eta nazioen izalean antolatuta. Demokrazia, Julek bere azken liburuan esaten duen bezala, privatizatzen ari dira. Horrek esan nahi du erabakiak hartzeko ahalmenak eta herri erakundeak esku pribatuetara transferitzen direla. Agintare pribatuei, hautetxontzietan zilegitasun demokratikorik lortu ez duten agintariei, eta demokratizazioaren privatizazio horren ondorioz, demosa subiranotasuna galtzen ari da nazioz gaindiko erakundeen mesederako, eta are gehiago Europako erakunde global neoliberalek babesten dute testuinguru honetan, demokraziak inolako subiranotasunik gabe funtziona dezakenaren printzipioa. Demokraziaren ideia tradizioz derrigorrez estatu nazio subiranoekin lotuta dagoela ulertu izan da. Politika demokratiko radikalak estaturik gabeko nazioetan garatzeko aukera ez da batere aztertu. Gainera, pentsalari liberalek subiranotasun nazionala ez dute aintzat hartzen, erakundeak eta estatuak demokratizatzeko bide posible gisa. Eta horren beharrean, defendatzen dute demokrazia tokien lurraldetutako inolako almen politikorik gabe mantendu daitekeela. Hala ere, galdera nagusia ez da oraindik erantzun. Posible alda demokrazia subiranotasunik gabe, posible alda demokrazia hainbat herritartasunez eratutako herrialdetan, momentu zairan utziko ditut galdera hauek. Eta amaitzeko, gaur guri dagokigun arazoa aipatu nahiko nuke. Guri guztioi dagokiguna. Europa barruan, subiranotasuna eta demokrazia lortzeko, Europa barruan sozialki aurreratu den estatua lortu nahi duen gizarte mugimendu eta mugimendu politiko gisa, hainbat kontraesan eta galdera izango ditugu estatuaren izaeraren beraren inguruan, estatugintza prozesuaren inguruan, demokraziaren inguruan, subiranotasunaren inguruan. Eta bai Bob Jesop eta bai Jule Goikoetxeak bere azken lanetan sakona hausnartutako eta aztertutako kontuak dira. Beraz, gehiago luzatu gabe gai hori buruzko galdera batzuk luzatuko dizkiegu. Galderak 3 bloketan banatuko ditut.
Lehenengoan, galderetara joango nahi zuzenean, ez daukagulako denbora gehiegi. Beraz, banoa galderara. Lehenengo galdera. Hasteko, biontzat da galdera hau, galdera orokorra dela esan daiteke. Zeintzuk dira, oraintxe bertan Europan, demokraziak dituen mehatxurik handienak? Erabakitzen ari dira norasiko den. Ongi, badaude mehatxu asko eta ez daukagu denborarik denei buruz hitz egiteko. Baina nik batez ere hitz egingo dizuet kapitalismoari, neoliberalismoari eta patriarkatuari buruz. Geroago hitz egingo dut patriarkatuari buruz, beraz oraintxe arreta jarriko dut kapitalismoan eta neoliberalismoan mehatxu bezala. Kapitalismoari buruz, esan berrago kapitalista dela sistema ekonomikoa eta neoliberalismoa ideologia sistema ekonomiko hori kudeatzen duena. Eta horri dagokionez kapitalismoa, kapitalismo globala, kapitalismo finantzarioa, aipatu behar dagoelako ez dela kapitalismo industriala, naiz eta oraindik existitzen den munduko hainbat lekutan, orain nik kapitalismo globalari buruz hitz egiten dudanean, normalean hitz egiten du kapitalismo finantzarioari buruz. Beraz, egia da kapitalismoak eman ditzakela egitura edo ohiturak demokratizatzeko erabili daitezkenak, Tillich, Txetxoskik eta beste askok erakutsi duten bezala. Zentzu horretan, kapitalismoa garatuago dago demokrazia liberalak baino. Azken hauek egonkorragoak dira, baina hori baieztatzen badugu, demokrazia modu berezian ulertu behar dugu. Demokrazia litzateke arau batzuen arabera funtzionatzen duen prozesu bat, hau da, hauteskundeak, legeak, horren arabera funtzionatzen duena. Eta nik ez dut guztiz banatzen ikuspegi hori. Niretzat demokrazia bada emantzipazio prozesu bat. Taldearen, kolektiboaren boteretze helburua duena, baita ere autogobernuarena, eta ez dena mugatzen legeetara, hauteskundeetara eta abarretara liberalismoak definitzen duen bezala. Bestalde, kapitalismoak demokraziak ez bezala, sinesten du badagoela egia ekonomiko bat, eta horren arabera gobernatu behar dugula gure burua. Zein da egia hori, egi ekonomikoa, merkatu edo enpresa librearena. Zazenek, adibidez, erakutsi zuen nola globalizazioaren edo kapitalismo globalaren dinamikek eraman izan diren aurrera estatuen aldetik. Eta horrek lortzen duena, emaitza gisa da, nik demokraziaren privatizazio esaten diodan horri. Zer da demokraziaren privatizazioa? Estatuaren ahalmen edo gaitasun batzuk, hau da, gaitasun publiko politiko batzuk esku pribatuetara eramatea. Horiek izan daitezke adituak, izan daitezke lobiak, izan daitezke interes taldeak, eragile betearazleak, korporazioak. Eta horri dagokionez, esan daiteke, prozesua ari dela estatua egitura publiko, politiko eta ahalmen autoritatiboez ustutzen. Eta prozesu hori hainbat nazio estatutan ikusi dezakegun arren ez da guztietan gertatzen. Eta gainera prozesu hori modu desberdinean gertatzen dira nazio estatu desberdinetan. Kapitalismo globalak beraz ez du eragin berbera nazio estatu guztietan. Ez da Europan, ez da noski ere mundu osoan zergatik bat dagoelako konfigurazio desberdin bat estatu bakoitzean. Esan daiteke kapitalismo globala badela estatu nazio baten antolamendu logikak, ahalmen autoritatiboak desmuntatzeko prozesua. Eta desmuntatu ostean, eskala ekonomiko, judizial eta finantzario globalaren arabera muntatzen ditu. Eta horrek, gaitasun eta logika horiek aldatzeak eragiten du ere lurraldaren desnazionalizazioa. Beraz, esan daiteke desnazionalizazio hori eufemismo bezala uler daitekeela.
egitura publiko horiek baldin baditugu, eta jendeak ez baditu aukeratzen, eta erakunde horiek ez bazaizkio jendeari zor, orduan esan dezakegu desnazionalizazio hori dela demokrazia privatizatzeko edo desdemokratizatzeko bide bat. Bretton Woodsek esaten zuen, badaudela zenbait eragiketa, bai merkatukoak, bai finantzakoak, egiten direnak hain zuzen ere ongizate estatua desmuntatzeko. Eta horrek eragiten du botere politikoa eskualdatzea, baita ere botere legegilea, betearazlea eta judiziala ere. Beraz, gertatzen da desboteretze bat, adar legislatibo horretan, herritarren partaidetza murriztu egiten da, eta baita ere erabakiak, politikak, legeak ezartzeko gaitasunak murriztu egiten dira. Hori da desdemokratizazio prozesu bat. Eragile edo korporazio individualek hartzen dituzte erabakiak. Herrialde bat gobernatzen dute baita ere herriak, haien enpresak balira bezala. Eta horrek baditu ondorio aspiratzaile edo menderatzaileak. Eta hori gertatzen ari da Europako hainbat herrialdetan. Espainian, Eskozian, Grezian, Katalunian, Italian, Erresuma Batuan, Brexitarekin ikusi dugun bezala. Badakizue Brexita bozkatu dutenek ez dakitela zer gertatuko den Brexita gertatzen denean. Bozkatu zuten jakin gabe zer gertatuko den, baina ziurrenik esan dezakegu prozesu horrek ez duela ekarriko Britaniarren boteretze bat. Katalunian ere ikusi dugu zer gertatzen ari den, baina kasu honetan ziurrenik prozesu horrek bai eramango luke boteretze batetara. Baina politika da eta politikan ezin dira aurreikuspen zehatzak egin inoiz. Gobernantza, maila askotako gobernantza sisteman, badago korporazio bat, badago botere betearezle bat, eta horrek ez du zertan zerikusirik izan demokraziarekin, eta bai agian gehiago privatizazioarekin. Horri dagokionez, estatua ez da ahultzen bere horretan, baina bai demokratikoki. Baina bai indartu egiten direla bere adar exekutibo edo betearazle eta judiziala. Horrexegatik, gobernantza globalak eramaten du ez estatuaren desagerpenera, baizik eta estatu pribatu eta kapitalista bat izatera. Gaitasun politikoa da komunitate batek duen gaitasuna praktikara eramateko bere erabaki politiko propioak. Globalizazioaren bitartez, komunitateen ahalmen politiko hori eta baita ere pertsonena, gizabanakoena privatizatu egiten da. Beraz, laburtzeko, kapitalismoaren helburua da kapitala metatzea eta handitzea merkatu librearen egia horren baitan. Eta horrek esplotazioa dakar eta demokraziaren helburua horren kontra jarriko bagenu da hain zuzen ere jendea eta kolektiboak boteretzea. Bere burua gobernatzeko inolako egia unibertsalik ezarri gabe. Mila esker. Bai, uste dut gure zerrendak oso antzekoak direla, baina nola interpretatzen ditugun, nola antolatzen ditugun, bat desberdina da. Beraz, nik esango nuke mehatxurik nagusiena dela, hain zuzen ere, mundu mailako merkatua neoliberalismoaren itzalpean eta finanzializazioaren itzalean sartzen ari dela. Zer esan nahi du honek? Munduko merkatuak hasieratik, kapitalismoaren hasieratik, gero eta integrazio antiagoa duela denbora errealean, eta gero eta azkarrago gertatzen dela integrazio hori neoliberalismoaren eta finanzializazioaren bitartez. Hori mehatxu bat da. Ez da soilik mehatxu bat demokraziarentzat eta subiranotasunentzat Europan, Europar batasuna estatukide multzo bat bezala ulertzen badugu edo eskualde multzo bat bezala ulertzen badugu. Bada, mehatxu bat ere beste lekutako autonomia nazionalentzat ere.
munduko merkatua integratzen bada, finantzalizazioa gertatzen bada, horrek mehatxatzen ditu estatu guztiak. Eta normalean hor ni egoten naiz globalizazioaren aldeko argudioen aurka. Globalizazioak ez ditu autonomia guztiak berdin erasatzen, baina merkatuak bai, eta gogorakarri dezakegu Orwellen liburua. Eta ikusten dugu estatuak, nahiz eta ezberdinak izan, desberdinak direla, baina badirudi batzuk bestea baino berdinagoa direla, ezta? Batzu badira eragiten dutenak eta besteak jasaten dutenak. Kapitalismoak arazoak dakartza, baina horiek ez dira berdin islatzen kapital guztietan, estatu guztietan. Eta zehazki orain burura etortzen zait estatu batuen kasua. Donald Trumpekin berriro daukate estrategia bat, Amerika berriro handia egiteko. Txinan ere badaukate, Eurasia integratuz estrategia bat, ezta? Hor badaukagu polo bat, ezta? Eta hori ere garrantzitsua da. Esango nuke, merkatuaren integrazio gero eta handiago horrek dakarrela desintegrazio bat denbora errealean, eta ekartzen dituela mehatxuak subiranotasunaren-zat, bai lurraldearen subiranotasunaren-zat, hau da, estatu ofizial batek erabakiak hartzeko duen eskumena, bere jendearentzat, bere biztanleentzat, normalean haien mesederako, baina baita ere mehatxu bat dakar denboraren subiranotasunareki. Subiranotasunarentzat zer esan nahi du horrek? Estatuak badituela bere prozedurak, bere moduak egiteko, eta hori ere mehatxuan jartzen da. Gaur goizan hitzaldian, adibide hori eman digut, ezta? Etortzen bazaizu lapur bat eta esaten badizu dirua edo bizitza, zuk erabaki dezakezu, begira hartu dirua edo begira hartu nere bizitza, ezta? Hor ariketa bat dago, askatasun ariketa bat, ezta? Baina ez da benetan erabateko askatasun ariketa bat. Baduzu nolabaiteko askatasuna, baina ez erabatekoa. Eta hori da hain zuzen ere denbora subiranotasun hori. Estatua behartuta daude benetan denbora batez subiranotasuna praktikatzeko aukera gabe. Grezia da horren adibidea, ezta? Esaten diote hau egin behar duzu eta hau eta hau. Eta esaten diote eta hobe lehen egitea. Gobernuak azkenean zer egiten du? Baietz esaten du. Beraz, badago askatasun batera baki hartzeko, baina ez denborarekin. Ez da errespetatzen denbora subiranotasun hori. Ez dago errespetu bat askatasunarekiko printzipio demokratikoetan oinarritzen bagara. Demokraziaren printzipioetako bat da denbora ematea prozesu demokratikoetan, prozesu horiek gauzatzeko. Eta ikusten dugu hori zaildu egiten dela munduko merkatua sartzen denean. Neoliberalismoak eragin bat dugu, eta uste dut Julek ongi azaldu dela zer den demokraziaren privatizazioa, baina arretaz begiratzen baduzue, neoliberalismoak zer esan nahi du? Desregulazioa, merkatuentzat legu gehiago egitea, merkatuei ematea, erabakitzeko gaitasuna, privatizazioa da, estatuaren jarduerak desegin egiten direlako, bertan bera uzten direlako, baita ere murriztu egiten da sektore publikoa, nazioartekotze bat gertatzen da, zergak jaitsi egiten dira, eta estatu batuetan gertatu zen bezala, finantzen deskriminalizazio bat gertatzen da. Zer esan nahi du honek? Krimen finantzario bat egiten badut, ez naizela epaitua izango edo espetxeratua izango. Hori ere gertatzen da. Beraz, demokraziaren privatizazio horrek ere ondorio bat du diru sarreretan, baita ere ongizatean, eta horrek arriskuan jartzen du elkartasuna, estatuen artean eta nazio artean. Eta agian, hemen, Europan badugu ideia hori, ez? Nik sakrifizio bat egin dezaket jendeari laguntzeko, baina hori gero eta zailagoa da
hainbesterainoko ahalmen galtzen dutenean herrialdeek asko galdu dutelako dagoeneko. Elkartasun globalari dagokionez, beraz, galera handiak ekartzen ditu merkatoren txertatze honek. Eta neoliberalizazio eta globalizazio prozesu honek. Elkartasuna handeatu egiten da Europan, Ego Europa hor dago, ezta? Kakotxartean nagusiak direnak, nagiak direnak, eta horregatik hasi dira planteatzen elkartasun hori galduta eta zergatik lagundu beharko geniake hauei, ezta? Eta ikusten dugu nola elementu horiek guztiek, merkatuaren txertapen horrek, neoliberalizazioak, finanzializazioak, galdu arazi egiten du subiranotasuna maila guztietan. Eta uste dut horrekin nahikoa dela, ezta? Gero agian gai hori buruz hitz egin ahal izango dugu. Baditu dalako galdera gehiago. Bai, itzuliko nahi zurengana, inportaz bat zaizu. 20. mendean, gobernantza estatuen esku egonda, zuk ongi dakizun bezala, eta globalizazioak nazioarteko gobernantza ekarri zuen, zeinetan subjektu politikoek, estatuek alegia, soilik duten ordezkapena, baina gaur egun gobernantza ez dago estatuen esku. Beraz, zer da estatua 21. mendean? 20. mendean, 19. mendean ulertzen genuen bezalaxe. Hainbat modutara definitu daiteke estatu bat. Eta galdera honi erantzuteko Gramsciren definizio batzuk aipatu nahi dizkizut. Baten arabera, esaten du ez dugula estatura begiratu behar, operazio bat bezala, baizik eta estatuaren botereari begiratu behar diogula. Hau da, gizarte politikoari eta gizarte zibilari. Eta pixka bat haratago joan gaitezke, eta hori gobernantzarekin lotu dezakegu. Gramsciek esaten du estatua dela, jarduera teoriko batzuen eta praktiko batzuen egituraketa legeak mantentzen dituena, baina baita ere aginduak direnen adostasuna mantentzen duena edo aurkitzen duena. Beraz, horrela ulertu behar dugu adostasun aktiboa izan behar da. Herrialde guztietan ez da gertatzen egitura demokratiko bat dagoela eta adostasun aktibo bat gertatzen dela. Nik esango nuke ere, estatuaren definizioa kontuan izan da, gobernantza edo estatuaren boterearen ariketa hori lotuta dagoela konstituzio baten existentziarekin eta konstituzio hori betetzeko bideekin. Beraz, badaude erakunde batzuk botere hori egikaritzeko. Eta esaten da, gobernantza estatuen esku egon dela. Gramsciren definizioen arabera, estatua biktima izango litzateke, badelako baliabide bat, klaseen boterea delako kudeatzen ari dena. Eta zentzu horretan, uste dut, ezin dugula esan, adibidez, Bigarren Mundu Gerraren ostean, estatuak zirela, gobernuaren eta gobernantzaren kargu zeudenak bazedelako ere jendearen eta kapitalaren boterea erakundetzeko moduak. Beraz, hor ikusten dugu nola modu askotan gauzatzen diren jarduera teoriko horien praktikak. Beraz, beti aurkitu dezakegu ere boterea egikaritzeko orduan oreka desberdinak. Kontuan izan dezakegu adibidez, nahi dugula oinarritu konstituzionalismoan, nahi dugula defendatu eskubide batzuk eta beste batzuk ez, kapitalarenak, baina ez agian langileenak, indarrean oinarritu zaitezke
jakintzan, beste hainbat elementutan, eta ikusten ari gara gobernantza modu berriak sortzen ari direla, ez dela estatuaren beherakada bat edo gainbehera bat gertatzen, baizik eta estatuen eraldaketa bat. Kapitalarekin gobernatu egiten dute indarren beste oreka batekin. Beraz, 21. mendean, Gramsciren definizioari jarraituz, honela ikusi beharko genuke, kontuan izan da legeak eta arauak eta aginteak mantentzeko egitura batzuk dauduela, ongizatea erakundetu daitekeela, antolatu gaitezkeela, hainbat modutara, kontuan izan beharko genuke nola isolatu daitekeen gobernu bat presioen aurrean. Gertatzen delako, nahiz eta presio egon, jarraitu egiten duela gobernuak. Baita ere, gobernantza modu batzuek banatu, disolbatu egiten dituzte oposizioko taldeak. Beraz, 21. mendean, ikusten dugu nola estatuaren boterearen egikaritze hori aldatzen ari den. Beraz, estatu aldatuko da, erakundeak aldatuko dira, eta askotan huts egingo dute, baina beti dago berreskuratzeko modu bat. Eta gaur egun uste dut boterearen eraldaketa hori dela gertatzen ari den gauza garrantzitsuenetako bat. Ginny Peck, nire lagunak esaten du, neoliberalismo beti huts egiten du, baina beti aurrerantz. Zer esan nahi du horrek? Akatsengandik ikasi egiten duela, edo hobeto esan da, boterea handitu egiten duela, ez da? Pentsatu ezagun Trumpengan, populismoan, gero eta indarra handiago duen horretan. Beraz, horiek guztiek erakusten digute, estatuaren boterearen ariketaren egikaritze bat, eta kontuan izan da, gero eta egitura konplexuagoak eta gero eta oreka konplexuagoak aurkituko ditugula, kreatiboak izan beharko garela. Mila esker. Jauzi handi bat, egingo dut. Galdetuko dizuet, agian, Oro Har Ustenaren kontra, independentziaren aldeko mugimenduaren helburu nagusia ez da alde kultural edo nazionalak azpimarratzea. Batez ere, azpimarratzen da subiranotasun herrikoia eta instituzionala demokratizaziorako funtsezkoa denaren ideia. Hori horrela, Goikoetxea aipatuko du berriro, komunitate politiko batek zenbat eta botere instituzional eta konstituzional gutxiago izan, orduan eta subiranotasun gutxiago eskuratu ahal izango du komunitate horrek, eta horretaz botere reproduktibo txikiagoa izango du bere burua denbora eta espazioan zaharra autogobernatutako komunitate gisa mantentzeko. Gehiago sakondu dezakezu honetan? Bai, egia da. Joera bat dago, independentziaren aldeko mugimenduak eta desberdintasun nazionalak edo nazionalaren ongizatea defendatzearekin. Eta hori 19. eta 20. mendeko abertzaletasunetik dator. Dena den, nire ustez produktiboagoa, estrategikoagoa da, eta kontzeptualki zehatzagoa, independentziarako beharra lotzea zure burua gobernatzeko beharrarekin, zure komunitatea eta zure burua gobernatzeko gaitasuna izatearekin. Beraz, nire ustez, ezin da egon ongizate nazional edo kolektiborik jendeak bere burua ezin badu gobernatu, pertsona bezala eta komunitate gisa. Beraz, hainbat proposamen daude, konpontzeko bai Europako eta bai mundu mailako gabezia demokratikoak. Eta batez ere oinarritzen dira premisa batean, eta da demokrazia funtzionatu dezakela subiranotasunik gabe eta politikoki lurraldetutako ahalmenik gabe. Subiranotasun nazionala, herrikoia eta estatuarena ukatu egin dute pentsalari liberal gehienek demokratizatzeko mekanismo bezala. Eta nire ustez, estatu deritzogun egitura publiko multzo horrek
estatu soberanotasunaren, subiranotasun herrikoiaren praktika teoriarekin batera, funtsezkoak dira demokratizaziorako. Besteak beste, zenbat eta botere instituzional eta konstituzional gutxiago izan, komunitate politiko batek, orduan eta subiranotasun gutxiago eskuratu ahal izango duelako. Izango du botere hori erreproduzitzeko ahalmen gutxiago eta baita ere bere burua denboran zehar, espazioan zehar demokrazia bezala mantentzeko. Eta badaude talde txiki berri batzuk, zeintzuri demosen plurala deitzen diegu. Talde horiek subiranotasuna eskatzen dute. Ulertuta subiranotasuna dela komunitate bezala dugun ahalmen politiko bat, autogobernatzeko. Zentzu horretan, subiranotasuna banatu egin daiteke, baina ezin da desagertu. Komunitate batek ez badu ahalmen politiko hori, ez badu subiranotasun materialik, orduan, ez badu ere sen autoritatiborik, ezin izango du bere burua gobernatu bere erabaki politikoen arabera. Eta horrexegatik beharrezkoa da subiranotasun forma hauek edukitzea naiz eta bereiztu daitekeen. Berdintasunaren, emantzipazio kolektiboaren aldeko joera demokratikoak, nik horrela definitzen dut demokrazia, eskatzen du edo berekin dakar privatizazioaren aurkako prozesu bat. Eta hori nola egiten da, esfera publikora edatuz, etengabe politizatuz, erakundetuz, eta biztanleria gaituz bere burua gobernatzeko eta bere komunitatea gobernatzeko. Eta bere buruari buruz esaten dudanean, bere burua gobernatzeko kapazak izan behar direla diodanean, baita ere diot bere taldeak gobernatzeko kapazak izan behar direla. Eta horri dagokionez, baldintza horiek gertatzen ez badira, badago nolabaiteko mamu bat demokrazien inguruan, Pretsorskik esaten zuen bezala. Beraz, ahalmen politikoak erakusten digu demokrazia analizatzeko eta teorizatzeko nozio garrantzitsu bat dagoela. Jendeak bere burua gobernatzeko eta jendea gobernagarria izan dadin. Ez soilik kanpoko egiturekin, legeriekin, eskubideekin, balantzekin, baina baita ere gobernatu behar diren horiek gobernagarri eginez. Eta talde bat, erakunde bat gobernagarri egiteko otzana izan behar da, nolabaiteko otzantasun maila izan behar du. Eta ikusten dugu nola bere burua kontrolatzen eta modulatzen duten erakunde edo gorputz guztiek beti ez dute boteretze bat, baina bai boteretutako guztiek dutela autokontrola edo bere burua kontrolatzeko eta modulatzeko gaitasuna. Hau da, autogobernurako gai dira. Beraz, bere burua gobernatzeko erakundeekin soilik sortu daiteke bere burua gobernatzeko kapaza izango den talde kolektibo bat, erakunde kolektibo bat, hau da, demokrazia bat. Eta subiranotasunaren eta eskubideen teoriaren garapenean soilik arreta jarriz, ikusten dugu beharrezkoa dela gobernua inolaz azaltzeko, gobernatzeko gaitasuna aztertu egin behar dela jakiteko ea gobernabilitate hori benetan lotuta dagoen ahalmen politikoekin eta boteretze horrekin. Nire ustez gaur egungo mugimendu independentistetan aldarrikatu egiten da demokraziaren privatizazioa gertatzen dela kapitalismo globalaren eskutik. Eta ikusten dugu nola Espainian gertatzen diren mugimenduek hain zuzen ere lotura
lotura bat duten arazo horiekin, eta horren adibide da Kataluniako sezesio prozesua adibidez. Privatizazio prozesu horrek kristalizatu edo gauzatu egiten ditu arazo horiek modu desberdinetara. Nazioa, estatu gabeko nazio batean baldin bazaude, modu batetara ikusiko da, zure estatu propioa izateko mugimendu bat egingo duzu, ezta? Edo Podemosen kasuan, edo ezkerreko beste alderdi batzuen kasuan, eskaera ez da estatu berri bat sortzea, baizik eta estatu eraldatzea. Beraz, ikusten dugu, bai daudela gauzatzeko modu desberdinak, baina bai badago elementu komun bat, privatizazio horren aurka joatea. Estatuei buruz ari garela, mendut galdera bat, bukararako utziko dudana. Hitz egingo dugu estatua erlazio sozial bezala gaiari buruz, eta zuk Josep azpimarratu duzu globalizazioaren aro honetan estatua esparru semantiko gisa ulertu behar dugula, eta estatuak izera polimorfoa duela ere bai, hainbat forma ditzakeela gizartaren antolamenduaren printzipioen arabera, edo arazo gertukonen arabera, krisien arabera, egoera berezietan. Gaur goizean ere aipatu duzu bereizketa bati buruz, estatu kapitalistari buruz, eta estatuak gizarte kapitalistetan bereizi duzu. I would like to ask you about that, but also what is this polymorphous nature of the state, if you can answer both questions. Let me start with polymorphy, first of all. And the idea there is that if we're thinking about the state, we're not merely looking at a set of institutions. We're not just looking at where are the boundaries or frontiers of the state, what is the nature of the institutional apparatus, what's the nature of the population. We're also looking at the definition of the nature and purposes of the state, which is, I think, where your notion of semantic frame comes in. What is the general interest or the public interest or the national interest that is articulated? And one of the points I would make is any idea of national interest, public interest or state interest is identitate guztiak barne hartu gabe ezin da gertatu. I think we do have a problem. Okay. So they weren't translating you. Okay. Right. Do you want me to start again? Well. Ongi berriz hasiko gara, estatuaren polimorfiari buruz hitz egingo dizuet. Estatuan pentsatzen dugunean, ezin dugu pentsatu, edo ez dugu pentsatu behar soilik estatuen erakundeetan, estatuaren mugetan, eragileetan, konstituzioan, biztanleriaren izaeran, baita ere, aintzat izan beharko ditugu estatuaren proiektuak, kontuan izan beharko digu estatuaren helburua edo proiektua. Eta hori guztia egituratu egiten da estatuaren interes batean, estatua bere burua mantentzeko interesean, baina baita ere estatuak gizartarekiko edo gizartarentzat egiten duen horretan. Eta gizartarentzat egiten den hori ez da derrigorrez lotuta egon behar kapitalaren metaketarekin. Adibidez, asko daude bat bururatzen zait. Pentsatzen badugu Iranen, bai, gertatzen da, metaketa bat, baina ez nuke esango, eta uste dut inork ez duela esaten, Irango Errepublika Islamikoaren helburua dela, akumulazio aliketan diena lortzea, ez da? Bere helburua bada esparru erlijioso bat ezartzea gizarte batean.
Hori ikusi daiteke estatuaren egituran, badaukate polizia erlijioso bat, zeregin garrantzitsua daukana, ni Espainiara baldin banoa edo Ingalaterrara baldin banoa, ez nuke esango polizia erlijiosoa dela estatuaren eragile nagusietako bat. Beraz, hortxe ikusten ditugu estatu artikulazio egituraketa desberdinak, eragile desberdinak. Polizia garrantzia izaten du fasismoan, militarrek frankismoan, burokraziak Frantzian, Bonaparterekin. Beraz, zer esan nahi dut honekin batetik, badagoela estatu bat, bere eragileekin, bere lurraldearekin eta aberrekin, baina estatuak norabide desberdinak har ditzakeela, oso helburu desberdinak denboran zehar. Horiek mantendu daitezke, epe luzeetan edo ez. Eta krisialdiak aipatu dituzu. Emango dizuet Erresuma Batuaren adibide bat, gerran zehar 1939 baino lehen, Britania Handiko epaitegietan, esan zen, inor ez zegoela derrigortuta, nahi zuena baino gehiago ordaintzera zergetan. Gerran zehar, erabateko gerra, zegoen Hitler menderatu behar genuen, eta lege hori berri interpretatu egin zen. Eta nola? Esanez, estatuak nahi zuen guztia kobra zezakela zergetan. Zergatik orain, estatuaren biziraupena, gerra irabaztea garrantzitsuagoa zelako jendearen askatasun hori baino, ezta? Jendeak erabakitzea askatasunen zenbat zerga ordainduz. Beraz, hori ikusi genuen, lehenengo mundu gerran, nola gertatzen hasi ziren horrelakoak, baina batez ere bigarren mundu gerran. Jendeari ematen zitzaizkion zeregin garrantzitsuak, baina gerraren testuinguru horretan. 1945 eta gero, aldatu zen proposamena edo jarrera, eta zen, ordaindu aldituzun zergak. Eta gizonentzako lanak sortzeko ahalegin handia egin zen. Gerratik itzultzen ziren eta hor behar zuten lan bat. Eta hori da polimorfia hori, ezta? Estatuaren helburua aldatu egin daiteke, forma asko ditzake. Krisi finantzarioak gertatzen direnean, ere, askotan egiten dira lehen zilegitzat jotzen ez ziren gauza. Zer gertatu da bankuekin? Eza? Printzipio neoliberalen aurka doazen gauzak egiten dira kapitalismoa arriskuan jarri bada, ezta? Eta horrela, kapital finantzarioa berreskuratu egin daiteke. Beraz, mantentzen da estatuaren egitura hori, baina bere helburu horiek pixka bat doituz, pixka bat aldatuz. Eta Irango kasuan, adibidez ikusten dugu nola mantentzen den denboran zehar, baina baita ere ikusi dugu, aipatu ditudan beste kasuetan, nola helburu txikiagoekin edo epe laburragoekin ere aldatzen diren estatuen helburuak. Beraz, horregatik diot estatuak polimorfoak direla. Eta ikusten dugu bai, badaudela hildo nagusi batzuk, baina aldatu egiten direla. Kapitalismoak, merkatuaren integrazioak, gero eta lehia handiagoa sortzen du, eta horrexegatik asko ari dira bideratzen akumulazio metaketa horretara, lehia horretara. Mundu honetan, garrantzi handiagoa ematen zaio lehiakortasun ekonomiko nazioarteko horri. Eta estatuek hori babestu nahi dute. Eta horrexegatik justifikatzen dute, ongizatearen alde doazen neurri batzuk kenduko direla, horrela hartzen dira horrelako erabakia justifikatuz, helburu berri horrekin. Eta estatu polimorfoek eta merkatu gero eta integratuagoak askatasun eremua murriztu egiten digu, eta hor zailagoa da subiranotasuna edo zure burarekin nahikoa izatea estatu bezala, ezta? Hortik atera beharko zinateke.
talking about the state, or the nature of the state. Gauza jakina da, estatua familia aparatu errepresiboa izan daitekela, familia eta eskola bezalaxe, baina zuk azpimarratzen duzu demos edo irudikatutako komunitate guztiek estatu bat behar dutela, edo behintzat subiranotasun instituzionalareko aparatua. Haren ongizate sozial eta politikoa bermatzeko, baina estatuaren aurkako fobia dago gaur egun. Zuk estatuarekiko fobiaren jatorria, pentsamendu kristau eta heterosexualetan dagoela kritikatzen duzu. Gehiago gara dezakezu ideia hori? Bai, hasiko naiz gai batekin eta gero lotuko dut heterofobiarekin eta abarrekin. Giza zientzia guztien subjektu nagusia bada subjektu atomistiko autista bat, patologikoki teologia eta moral monoteista bati lotuta dagoena. Logika horretan egia boterearen aurkakotzat hartzen da, eta hortxe dago edo hortxe sortzen da estatuarekiko fobia hori. Esaten da ere egia ez dela sortzen boterearen bitartez, eta ulertzen da zerbait unibertsala dela, arrazionalismotik edo arrazionalitatetik eratorria. Eta ikusten dugu nola era intersubjektiboek ere ez duten aldatzen baieztapen antipolitiko eta ahistoriko hori. Eta badirudi gaur egun komertzio askea dela egi nagusia, egi ekonomiko nagusia. Eta ideia edo ideal liberal unibertsalak dira moral nagusia. Eta biek mantentzen dute hain zuzen ere pentsamolde zaharkitu hori, eta hortik dator estatofobia. Nire ikuspegia kontrakoa da, edo beste norabidea batean doa. Nire ustez, estatua ez da berez gizartea, komunitatea edo familia baino bortitzagoa. Eta esango nuke ez dela ere gauza bat edo subjektu bat. Eta horrexegatik ez da ez txarra, ez ona, ez du bihotzik, Foucaultek esaten zuen bezala. Egitura konplexuak, praktikoak, teknikoak eta harremanak ditu estatua deritzogun horrek. Eta horiek eraginkorragoak izan daitezke guk nahi badugu ongizatea, inklusioa eta berdintasuna sortzen. Ez du zertan egitura hori bideratu behar bortizkeriara. Demokratizazioa, disiplinaren aurkako, biopolitikaren aurkako mekanismoak lotzen baditugu eta subiranotasunaren printzipiotik askatzen baditugu, liberalek eta akademiko sozialista askok egiten duten bezala, zentzu historikoa galtzen dugu. Gaur egungo demokratizazio prozesuek ez dutelako jarraitu subiranotasun herrikoiaren teoria. Aitzitik gertatu dira mekanismo disiplinario eta biopolitikoen bitartez. Eta badago ideia bat, eta da askatasuna dugula denok erabakitzeko, baina hori onartzeko esaneko luke ez garela jaiotzen edo emakume izan da, edo beltza izan da, edo aberatsi izela, baizik eta ugaztun bezala. Eta ugaztun horiek izango lituzkete gaitasun autonomo individualak, aukeratzeko individualki eta kolektiboki bere burua boteretzea eta askatzea, ezta? Menderatze botere teknika politizatzaileak erabiliz. Baina, hori esaten badugu, estatuaren existentzia aintzat hartuta, kontan izan behar dugu ez direla inoiz egongo komunitate askeak eta berdinak, zergatik dominazioaren ardatz bakarra estatuaren eta sozietatearen artekoa delako. Bigarrenik, esaten badugu
estatua gaiztoa edo txarra dela eta sozietatea ona, estatua gizarte instituzionalizatu bat, baino zerbait gehiago dela esango genuke. Gainera, hori pentsatuko bagenuke, familia gizabanakoa, estatuarekin kontra jarrita, zerbait ona edo zintzoa litzateke. Eta hori da hain zuzen ere pentsamolde heterosexualaren ezaugarri nagusietako bat. Bitikek horrela ulertzen du, ezta, pentsamolde patriarkala. Hirugarrenik esaten badugu estatuaren existentziarekin ezin direla egon komunitate aske eta berdintasunan oinarritutakoak, orduan sinetsi beharko dugu noizbait egongo dela gizarte bat hierarkia eta boterea harremanik gabe, eta hori monoteista teologikoa da eta zehatzago pentsamolde kristaua, ez da, bada nolabaiteko paradisu bat kristauen ikuspegitik. Eta laugarrenik, sinisten badugu lurrean dagoen paradisu hori ez datorrela estatuaren existentziaren bitartez, hori alienazioa da, baina baita ere da pentsatzea estatua subjektu bat dela. Klase nagusi batek edo agintean dagoen klase batek jabetzan duen objektu bat. Kasu honetan nagusia edo agintean dagoen klase hori kapitalista izango litzateke. Beraz, borrokarik handiena izango litzateke langileentzat, emakume gizonentzat, eta kontuan izango genuke ikuspegi horren arabera emakume eta gizonak ez direla klase sozioekonomiko eta politiko bat, baizik eta desberdintasun biologiko bat duten izakiak. Kasu honetan, ikusten dugu nola, bai, bagaren klase sozioekonomiko bat, emakume bagara, gizon bagara, beltza bagara, zuria baldin bagara. Beraz, esan dezakegu, kapitalismoa ez dela patriarkala, baizik eta patriarkatua orain kapitalista dela, lehen feudala izan da, ez da beti izan alderantziz. Estatuari buruz hitz egiten ari gara, eta esan duzun bezala, ezin dagoen estatuen teoria orokor bat. Zure azken lanetako batean esaten duzun bezala, eta aipatu egingo dut, Marxek esaten zuen estatua agintean dauden klaseen interesetan aurrera egiteko dominazio politikoko sistema zela. Eta horri buruz, zuk diozu definiziori batez ere, definizio deskriptiboa dela estatuaren boteren klaseen testuinguruari buruzkoa, eta ez hainbeste estatu erlazio sozial gisa ulertuta, estatu formatzeatzei buruzkoa alegia. Azalduko diguzu zer esan nahi duen estatu erlazio sozial gisa ulertzeak, azalduko diguzu denbora baduzu eta nahi baduzu estatuaren teoriaren zure ikuspegi erlazional estrategikoa? Ongi. Zeharka egingo dut, Marxen kapitala aipatuta. Lehenengo atalaren amaiera aldean, adibide oso interesgarri bat emango dut, Thomas Peelen adibide bat. Bera, Swan Riverera joan zen, Australian mendebaldera, berarekin eraman zituen 50.000 libra kapital gisa, eta 300 langile eraman behar izan zituen berarekin. Emakumeak, gizonak, haurrak, gainera behar zuen materiala, lan egiteko, animaliak, ganadua, eta hau guztia antolatu zuenean, konturatu zen urrengo egunean bakarrik zegoela, inork ez ziola prestatu gosaria, ez zituela langileak, eta zer ikasi zuen gizon honek, diruak berak eta langileek eta tresnek ez dizkizutela sortzen, edo eratzen, eta hor zurekin ados nago. Ez dutela subjektibotasun hori ekartzen, kapitalak ez du berekin ekartzen. 300 langile horiek, gizon, emakume eta aurrek, eraman zituzten, ez 50.000 libra, baina bai, tresnak. Eta, esaten da, gizon gaixoa deskubritu zuen kapitala ez dela gauza bat, baizik eta jendearen arteko harremana instrumentalizatuta, gauzen bitartez eginda. Beraz,
Nik horixe diot, estatuak kapitalismoa bezala erlazio sozial bat direla, ez gauza bat, ez direla objektu bat. Bada pertsonen arteko harreman bat, bada indar politikoen arteko harreman bat. Ez dut esan klase indarren arteko harreman bat, baizik eta indar politikoen arteko harreman bat. Estatuaren eragile diren heinean. Zer esan nahi du horrek? Guk ulertu nahi badugu nola egikaritzen den estatuaren boterea. Ulertu behar ditugu erakundeak, ulertu behar dugu nolako bitartekaritza egiten duten erakunde hauek, ulertu behar dugu zer nolako harremanak gertatzen den indar politikoen artean. Horrela, ulertuko dugu estatuaren boterearen izaera, ez eragileena, baizik eta boterearena berarena. Gauza zehatzak bilatu beharko ditugu. Eta bazkalordan elkarrizketa benetan interesgarria izan dugu honi buruz, ezta? Hitz egin dugu nola ikusten ditugun egitura oso desberdinak, nola Espainia ibez oso zentralista den, Alemanian oso bestelakoa den. Eta horrek guztiak erakusten digu zer nolako harremana dagoen indar politikoen artean, nola egikaritzen den boterea, baina erakunde batek bere horretan ezin du bermatu klaseen boterea, estatuaren boterea, beti erreproduzitu egiten denik. Ceausescuk badu horren adibide oso argi bat, ez da? Estatu batek oso sendoa iruditu ezak, denaren irudipena eman dezake, ez da? Hortxe dago Ceausescu hitz egiten oso serio eta jendea barretz hasten zaio, ez da? Egun batetik bestera. Edo gauza bera gertatu zitzaion aipatu dan gizon hori, ez da? Eramaten du dirua, eramaten ditu langileak, eta konturatzen da horrengo goizan ez dola inor eraman bere gosaria prestatzeko, ez da? Beraz, aztertu behar ditugu estatuaren erakundeen egiturak eta ikusi beharko dugu nola aldatzen diren aliantzak, nola sortzen diren, nola aldatzen diren orekak, nola sortzen eta lotzen diren mugimendu sozialak eta nola lotzen diren alderdiekin. Hori guztia ikusi gabe ezingo dugu ulertu estatuaren boterearen egikaritza nola gertatzen den. Beraz, nik esaten dudana, eta ez da soilik nik esaten dudana, Marxek, Leninek, Pulantzasek, Graxek esaten zuten ere, beste askok esaten zuten, esaten dugu, orduan, estatuaren izaera ulertzeko, estatua bera ez dela interesgarriena, baizik eta estatuaren boterearen egikaritza hori. Eta egikaritza horrek beti du zerikusia estatuaren arkitekturarekin, indarren orekarekin. Eta baude hiru elementu kontuan hartu beharrekoak. Borroka gatazka daude estatuaren barruan, horrela egiten dira politikak eta ez da. Eta badaude ere borrokak estatuaren formarekin Espainian, gertatzen dena da, hain zuzen ere, zailtasuna dela konstituzio aldatzeko eta horrek ahalbideratuko lukeela estatuaren forma aldatzea, ez da? Beraz, badaude, gatazkak estatu barruan, formarekin eta baita ere distantziarekin, estatu kudeatzaileen kalkuluak aldatzen dituena. Erresuma batuan ikusi dugu gero eta frustrazio handiagoa dagoela adibidez Europar Batasunarekin eta alderdi kontserbadoreak hori referendum batekin konpondu nahi izan zuen. Ezin zuen iritzi publikoa kontrolatu eta kalkulu txar bat egin zen politikan, erreferenduma izan zen emaitza, eta horrek erabat eraldatu du politika erresuma batuan. Distantzia bat zegoen, gatazka bat, ezin egon bat, edo ezatsegin bat, distantziatik zetorren zerbaitekin, egoera batekin, eta duela 3 urte ziurrenik inork ezin izan zuen imaginatu zer gertatuko zen estatuaren distantziaren gatazka honen ondorioz. Egon zen mobilizazio handi bat,
eta ikusten dugu nola honek guztiak benetan aldatu dituen politikaren kalkuluak. Eta Euskal Herrian ere, antzeko zerbait gertatu da, ez da? Kalkulo politikoak aldatu egin dira Euskal Herriko mugimendu independentistaren ondorioz. Beste galdera bat egin nahi dizut, zuk esaten duzenaren aritik, eta gero Juleri galdetuko diot. Azken urteetan, esan da, autonomiak izan duten demo herrialdeak murriztu egin direla, egoera politikoa, gure kasuan, autonomien kasuan, estatuaren zuzeneko agintza batean bihurtu dira. Komunitateak duela 40 urte eratu ziren, baina estatua da benetan ordezkapen batekin egiten duena Europan. Hau da, autonomia ez da islatu Europan, ia inon, eta kontuan hartzen badugu barneko legeen egoera, konstituzionalak askotan eman du gure parlamentuen aurkako epaia, bai hemen autonomia erkidegoan, bai Nafarroan. Eta ikusita horrelakoak gertatzen direla gurean, zure ustez zer egin dezakegu estatu gabeko demos bezala, ez ditugulako tresnak gure gizartaren ongizatean mantentzeko. Zer egin genezake? Galdera zaila da kanpoan dagoen norbaiti egiteko, ez da? Gauza hauen berri lehenengoz duen norbait egiteko galdera zaila. Ni Donostian egon nintzen, duela urte batzuk, hitzaldi bat eman nuen, aldundiak antolatutako uda ikastaro batean, eta niretzat harrigarria izan zen hemen ikusi nuen gauza bat. Hemen bazegoen konpromiso handia elkartasunarekin. Ulertzen da elkartasuna dela zuen burua antolatzeko modu bat, eta hau interesgarria da. Demosa ez badugu soilik etnos bezala ulertzen, ez badugu ulertzen dela soilik komunitate linguistiko edo etniko bat, ulertzen badugu hori kultura batean oinarrituta, hori ulertzen badugu estatua eratu aurretik, estaturik ez duen zerbaitekiko leialtasun bezala, entzun dudalako nola hemen mugimendu independentistak bilatzen duen estatu hori bestearen ondorioz, ezta? Aurretik izatearen ondorioz. Beraz, estatuaren boterearen egikaritzan eta distantziaren elementu horrek kalkulak aldatzen dituela kontuan hartzen badugu, orduan, uler dezakegu agian aurrera egiteko modua dela nork bere buruaren erantzule izatea. Eta badituzte Mondragonen adibideak, kooperatibak, uste dute nolabait mugitzeko modua izango litzatekeela sortzea demos bat, zeina gai izango den boterea eskuratzeko, funtzionatzen duelako komunitate politiko bezala. Eta hori lotu daiteke beste eskualdeetako taldeekin, Kataluniarekin eta beste hainbatekin. Eta horrela, agian, zabaldu litzateke Europar Batasunaren esparruan lan egiteko atetxo bat. Europar Batasuna ez da monolitikoa, Europa bada, estatukideen Europa, baina bai da ere mugaz gaindiko erakunde bat, bada ere eskualdeen erakunde bat. Beraz, hor agian lekua izan dezakete eskualdeetan edo eremu jakin batzuetan gertatzen diren mugimenduak, baina beharko duzue babesa, elkarrekin ikastea,
partekatzea besteekin zer ikasi duzuen zuek, eta komunitate politikoek aldatu ditzakete estatuaren kalkulo horiek. Eta Kataluniako kasua muturrekoa izan da, ez da, nire ikuspegitik, baina krisi bat eragin du estatuan. Eta badabiltza arrapaladan saiatzen berriro berreskuratzen nola baiteko egonkortasuna krisi horren ostean. Krisiak sortzen diren guztietan, sor daitezke aukerak aldaketa batzuk sortzeko, adibidez konstituzioan, hemen ere nolabait bilatzen zena. Baina, zuen kasuan, ez duzu zertan, gauzak egin Katalunia bezala, baina elkartasunen oinarrituta lan egiten jarraitu dezakezu, eta baita ere, ikusita haiek nola egin duen, eta nola ez dien funtzionatu, ikasi dezakezu, bide hori ez dugu hartuko, ezta? Zuen aukera ere da jarrera gerra bat hartzea, kakotxe artean, eta gero maniobrara pasatzea, ez? Baina garrantzitsuena da ez mugatzea zuen burura, hau da, ez pentsatu Euskal Herri txiki bat zaretenean, kontuan izan beste eskualdea, kontuan izan Europaren testuinguruan ere bazaudetela. Demosak eta komunitateak ari dira erabakia hartzeko eskubidearen alde bultzatzen, ongizatearen alde, ongizate estatuaren alde. Estatu bat lortzeko trantsizioan, zure ustez, nola gertatu daiteke prozesu hori? Zuk badakizu nik lotu egiten dituala arazo nazionalak eta ongizate arazoak esango nuke. Ulertu daitekeela abertzaletasuna estatugintza prozesu bat bezala, demosgintza bat bezala. Guk bilatzen badugu demokratizazio bat, errealitatea eraldatzeko edo errealitate politiko berriak sortzeko, beharko ditugu mobilizazioak batetik, eta bestetik beharko ditugu estatu erakundeak. Gai izango direnak esku hartzeko, existitzen diren baliabide eta ekimenetan errealitate politiko berri bat sortzeko. Esango nuke, haserrea garrantzitsua dela mobilizazioa sortzeko. Jakin behar dugu eraldatzen guretzat normala dena, jakin behar dugu eraldatzen onargarritzat jotzen dugun hori onartezina den zerbaitetan, horrek mendean hartzea, aspiratze bat baldin dakar. Eta ez nago indarkeriaz soilik hitz egiten ari naiz ere politikei buruz, miseria, pobrezia, prekarizazioa sortzen dituzten politika eta neurriei ere ari naiz. Beharrezkoa da aldaketa bat sortzea, beharrezkoa da normaltasun horren irudia desagertzea. Mobilizazio bat beharko dugu normaltasun hori gainditzeko. Estatuaren egiturari dagokionez, beharrezkoa da guk eta beste dozein komunitaterekin gertatzen den bezala egiturek ordezkatzea jendea, bere beharrak. Lehen esan dudan bezala, erreproduzitzeko jendearen botere hori, demos hori erreproduzitzeko, bestela desagertu gingo garelako eta kapitalismoak abantaila hartuko diolako, aprobetxatu gingo duelako, baita ere demokrata liberalek eta globalistek, desnazionalizazio prozesuen alde daudelako, deslurraldetze horren alde daudelako, komunitate politikoen desagerpenaren alde daude. Nahi dutena egin ahal izateko. Komunitateek, tokikoek, politizatuek dutelako aurre egiteko gaitasuna. Aurre egiteko gainera modu eutsi batean.
Gaur egun, dauden eztabaida intelektualetan, askok estatuen desagerpenari buruz hitz egiten dute. Nik esango nuke ez dela estatuari buruz berez gertatzen ari dena, baizik eta jendearen subiranotasunaren desagerpenari buruz. Estatuaz edo subiranotasunaz desegiteak ez du ekartzen soilik biztanleriaren desegituraketa bat, baizik eta ere badakar ongizatearen dirusarren galera besteak beste. Baita ere lurraldetzaren galera bat. Baita ere aberastasunaren edo ondasunen banaketa desberdin bat. Subiranotasuna da neutralizatu nahi dena, eta nire ustez komunitate lurraldetu subiranoak gai izan behar dira mugitzeko, antolatzeko, erantzun politiko bat eman behar dute, eta hori ez zaie gustatzen agintean daudenei. Komunitate horiek, fuerteak direnak zentzu horretan, aukera dute benetan mobilizatzeko eta privatizazio horri aurre egiteko. Korporazioek, betearazleek ere komunitate bat eratzen dute, baina ez dira komunitate lurraldetu bat. Eta horrexegatik aldarrikatu behar da ahalmen kolektibo hori. Aldarrikatu behar da ere ongizatearen banaketa berdintsu bat. Eta orduan ez dio axola demosari buruz, komunitateari buruz, estatu-nazioari buruz, hitz egiten ari baldin bagara. Hor termino horiek ez dute axola. Puntu nagusia ez da zein izen ematen diogun komunitate lurraldetu bati. Kontua da, aitortu egin behar dela existitzen direla komunitate lurraldetu hauek. Uste dute denbora pasa zaigula, beraz azkeneko galdera. Katalunian eta Eskozian gertatuenaren lekuko gisa, galdetu nahi dizugu gauza bat. Aldarri hauek, aldarrikatu du jende askok estatu bat, eta aldarri horien helburua erabakigunak aldatzea izan da. Aldi berean erabakimena jendearen eta haien beharren arabera enfokatzeko, bizitza sozial eta politiko hobea lortzeko estatu bat errebindikatzearen eta estatuaren etorkizun hipotetiko baten arteko loturaren bat dagoela uste duzu? Bai, nire ustez polimorfia horretara itzulita, badugu batetik estatuaren arkitektura instituzionala eta bestetik badaude estatuaren hegemoniaren eta izarearen alde borrokatzen ari diren horiek, indar horiek. Eta guk hitz egin behar badugu eskualdeen independentziari buruz, edo herrialde baten independentziari buruz, proiektu hauek ez dute bilatzen estatu kapitalista bat, bilatzen dute beste testu inguru bat. Eta beharrezkoa da, estatu proiektu erabat alternatibo bat edukitzea. Izan dezaten bizitza politiko eta sozial hobe bat. Eta nire ustez horretarako zenbait elementu dira beharrezkoak. Lehenik eta behin, lehentasuna kendu behar zaio mozkinaren bilaketa horri, kendu egin behar zaio ere jendeari gero eta gehiago kontsumitzeko nahi itxu hori. Horri ere buelta eman behar zaio. Ezin zaio horri lehentasuna eman. Lehentasuna eman behar zaio ongizateari eta ez kontsumoari, ez diru sarrera asko edukitzeari. Horre sartuko litzateke adibidez errenta unibertsala, adibidez, pentsatzea zein lehentasun ditugun, gure bizitzan eta kapitalismoari ez zaio gustatuko ez da. Esaten badugu, begira, nik nahiago du lagunekin egon, edo musika pixka batekin, lanera joatea baino ez da, hori ez zaio gustatuko, kontsumitu egin behar duzulako. Pentsatu beharko dugu ere lanaren redistribuzio edo birbanaketan, ez da?
privileged people that work. I don't know whether we're privileged, but 70-hour working week. Ezin delako, adibidez, mantendu gaur egun gertatzen dena, ez da? Akademiko batek, ditu astean ez dakitzen bat lan ordu, eta ez dakitzen bateko soldata, eta ikertzaile gaztek, ez dut aukerarik, ez da perspektibarik enplegu bat izateko, ez da? Pentsatu behar da, nolako harremanak izango ditugu gure artean, elkartasuna indartu beharko da, bai barruan, aberastasunen ondasunen banaketari dagokionez, ongizatearen banaketari dagokionez, jendeak izan dezan egitura on bat laguntzen diona, baina baita ere denbora izan dezan disfrutatzeko. Elkartasuna ez da soilik kapitalarekin lotutakoa, bada ere disfrutatzearekin lotutakoa. Toki mailan, eskualde mailan, Europa mailan, islatu beharko genuke ikuspegi hori. Erakusteko posible dela beste modu batera bizitzea, baina horretarako konpromiso handiagoa behar da. Ongi ulertu behar duzu zer den komunitate sozial politiko berri hori. Eta zuk azpimarratu duzu, ez da? Nire ustez, arrazoi duzu, ez da? Ulertu behar dugu gure existentzia non gauden sustraituta. Ulertu behar dugu zerk motibatzen gaituen. Ulertu behar dugu, edo jakin behar dugu zein den elkarrekin harremanak izateko modurik solidarioena. Kontua ez da soilik autonomia bat lortzea, ez da? Nahiko bagenu Eskozia izatea mini-estatu bat, mini-estatu kapitalista bat, orduan izango litzateke, bera mini-estatua eta Britania handia jarraituko luke izaten anai handia, ez da? Eta hor Eskoziako epaileek estatu normal bat definituko lukete, ez da? Eta hor, kontuan izan behar dugu, status quoa mantendu behar badugu, orduan, gatazka horrek, benetan, ekarri du soilik eskala desberdin batean birproduzitzea lehen genuen hori. Eta nik ez dut ezer horren aurka, baina nire ustez oinarrizkoa da gauza horietan pentsatzea. Bai, agian ideia bat, amaitzeko, bizitza politiko hobe bati buruz hitz egin duzu, eta adibide batzuk ematearren, Nafarroako gobernua duela zenbait hilabete denotzako doako osasungintzarako legea onetsi zuen, baina Espainiako konstituzioaren aurkakotzat dela esan du aste honetan. Gauza bera gertatu zeniaz Euskal Autonomia Erkidegoan. Beste hainbat adibide ditugu honi buruz, ez? Baina urte hasieran Espainiako Auzitegi Konstituzionalak Gasteizko Legebiltzarrak onetsitako frackingaren aurkako legearen aurrean Espainiako gobernuak aurkeztu zuen apelazioa berretxe egin zuen. Duela 2 urte ere, Espainiako gobernuak Euskal Autonomia Erkidegoko etxebizitza legaren aurka, bankuen etxebizitzak aldi baterako desjabetza erotzen zuena, aurkeztutako apelazioa ere onartu zuen, ez da? Eta horregatik agian esaten du behar dugula bizitza politiko eta sozial hobea, ez da? Baina tira, denboraz larri gabiltza. Euskeraz esango dut ja, taldeak osatuko ditugu, eta 20 minutu inguru izango dituzue, albada galdera bat adosteko, 2 nahi baituzu ere, 3 ere, baina gero kontuan hartu, ordu erdi izango dugula, orduan taldetan banatu, eta adosten balin baduzue galdera alik eta zehatzena ere interpretearentzat ere ondo etorriko da. Orduan, nahi duzuenean, ez dakit zenbateko taldeak egin daitezken. Pentsatu, erabaki hor, mesedez, 4 taldetan. Yes, I worked it out. Split them. Yes, the groups, yes. Bale, 15 minutu. 10 esan diate, 15. Okay, yeah. Okay. Anyway, I'm going to write you an email. Okay. Okay. So that, we have, because I want to ask you some questions
Okay. because we didn't have time. No, okay, right, okay, okay. And do you have a PDF? Ja, ez da pentsatu. Zertan, torri garako guk. Okay, I To your look forward to reading address, it. and I'm going to ask you by email your address and so on. Yeah, okay. Okay, so that's we are fine. in contact. Okay, good. Okay, bye. It was a pleasure. Regards the last points you made in this very last bit, whilst our instincts and desires are completely for the need to redesign and imagine social and economic relationships in terms of work and consumption and free time as you described, is it not rather unfair to add an extra burden onto the shoulders of stateless nations such as the Basque Country, Scotland, and request that they have a full state project in order to achieve independence, or say that otherwise there's no point in it? Thank you. One by one. Oh, yeah, I'll do it one by one. It's a very fair and very unfair question at the same time. It is a very fair question if I seem to be implying there's no point in any struggle for national independence unless you take the maximal possible demands. I think the better way to have phrased it, I didn't get advance notice much of these questions. The better way to phrase it would be you need to formulate an ultimate ambition. You also then need to formulate steps on the way. And the real difficulty is not to have intermediate goals, but to show how achieving an intermediate goal will take you further towards the ultimate goal. Otherwise, you're forced into a very pragmatic position that any win is a win, but sometimes wins actually block further progress. And for me, these demands, intermediate demands, short-term demands, shouldn't always be seen in terms of whether they succeed in terms of their stated ez helburu bezala, bere horretan baizik eta mugimendu politiko baten urrats bezala. Ikasi egin behar dugulako akatsengatik, jakin behar dugu ikasbideak ateratzen egiten ditugun urratsetatik. Eta horrek mai gainean jarriko ditu edozen mugimendu sozialek aurre egin beharreko gai korapilatsuak, mugimendu sozialek edo alderdi politikok. Aurrera egina hala, ikasi egingo duzu, eta nik ez dut esan nahi ere hankasartzen duzun bakoitzean hori arrakasta izugarria dela, ez da? Horrela jendean azkatu egiten delako. Baina uste dut garrantzitsua dela egoera zertzen jakitea, prest egotea, egoera aldagarriak interpretatzen eta ulertzen prest egon behar gara. Eta pentsatu behar dugu egoeran edo koiunturan gure areroen ofentsiba estrategia batean bezala edo estrategia defentsibo batean bezala. Ofentsiboan pentsatzen badugu, guk defentsiboki jokatuko dugu edo ofentsiboki jokatuko dugu. Hor aukera asko sortzen dira. Eta esango didazue zarkituta baldin banago egoeraren azkeneko berrien inguruan, baina Eskozian, adibidez, badaude estatuaren jarrerak defentsiboan jarrita. Brexitak aldatu egin du jendearen konfiantza, badaude haustura handiak. Eta bidean ari dira garatzen orain une defentsibo bat. Horrek eramango alditu nazionalista da abertzale eskoziarrak ofentsiboara edo jarrera defentsiboa ere izan behar dute. Une hau, nire ustez, bada taktika ofentsibo baterako unea.
Britania handiko gobernua ari delako estrategia defentsibo batean murgilduta. Eta ofentsibarekin, Brexita negoziatzen ari den une honetan, kontuan izan da jendea nazkatuta dagoela erreferendumenekin, ofentsibaren estrategia orain ez litzateke izango oso efektiboa agian lortu nahi dena, baina bai, badu balio bat hori gal dezan Britaniar gobernuak. Beraz, hor ofentsiba hori eraginkorra izan daiteke. Eta zuek hemen gertatzen ari denarekin ere horretan pentsatu behar duzu, Espainiako gobernuarekin, Kataluniarekin zer gertatzen ari den ikusita planteatu, zer egin behar dugu estrategia defentsibo bat, ofentsibo bat, aztertu zer ari den egiten gobernu zentrala eta pentsatu zein den egokiena, zein taktika behar duzuen. Eta susmatzen dut, nire ezjakintasunetik, susmatzen dut une honetan estatuak uste duela jarrera ofentsibo batean dagoela, baina politikoki ahula da. Beraz, hor aukera bat egon daiteke, ofentsiba taktiko bat egiteko, eskualdeak elkartuz eta haien eskariak indartuz. Baina agian erratuta nago. Nik soilik esaten dizuet, Marxek esandakoa, Leninek esandakoa, Gramscek esandakoa, Nicolas Poulantzakek esandakoa, eta diktaduren krisia libura asko gomendatzen dizuet, benetan horre egoera koiunturak aipatzen dituelako, Portugali buruz, Espainiari buruz, Greziari buruz hitz egiten du, eta berak esaten du diktaduren gainbehera gertatu zela, batez ere, trantsizioaren kontsolidazioaren aurreko egoera bezala. Eta uste dut hor ikusi ezakegula ere nola benetan akatsak egin ziren trantsizioan, nola impunitatea ere goraipatu zen, eta nola horrek ahalbidetu zuen frankismoaren egitura asko mantentzea. Beraz, uste dut hor ikasbide interesgarriak atera ditzakezuela ere. Eta zuek seguru hobeto ulertzen dituzuela gauzak nik baino, beraz, nire gonbidapena zuek egin egoeraren irakurpena, eta ulertuko duzue, ona iritsita, agian ez dagoela ere oso prestatuta, batean horrelako galdera jasota, erantzun bat emateko, ez da? Baina eman diazu zer pentsatu. Agian bihar nire erantzuna asko zobe izango litzateke gaur eman dudana baino. Badakizue, beti erantzunak etortzen dira berandu egidenean. Good evening. We have a main question in our group, and it's related to Europe. Especially, we were reflecting on how during the last years in Europe there's been different paths followed by different regions, different countries, and how those paths have been very atomized and how they all found an institution, a Europe that hasn't been able to give a democratic reply to what they were demanding. And we feel that that creates a loop in which there is no clear solution. If Europe is not capable of answering to those situations, to those paths, how can we break with that kind of loop that is created? And we had a question related to regions, because you mentioned regions in Europe, and you were talking about solidarity amongst regions. And our question would be, what kind of paths could we be considering?
What kind of ways to improve that solidarity? Bi galdera potolo, analisi eskala ezberdinan kokatzen dira, baina bi galdera potolo egin dituzue. Lehenengoa, lehenengo galderari dagokionez, kontuan izan behar dugu Europar batasuna eta bere integrazioa dela mundu mailako zerbait dela ulertzea, ezta? Ezin dugu esan Europa irla handi bat dela, ezta? Eta Europan hartzen diren erabakiak ez dutela beste ezerren eragina jasotzen, ezta? Badago tentazioa noski hori ulertzeko edo hori pentsatzeko Europar batasunari, Europar parlamentuari begiratzen badiogu, ezta? Badira erakunde garrantzitsuak. Eta Europaren egitura konstituzionalean bai horrela da, baina kontuan izan behar dugu Europa ere NATOn badagoela, badagoela Atlantikoko beste indarren parean lan egiten, Txinari esker ere Euroasia elkartzeko estrategia bat dago munduan, Rotterdam kontuan hartuta ere, ezta, Europak baditu beste eragin horiek. Baina zein aukera ditugu Europan? Hori jakin nahi badugu, lertu behar dugu, Europa ez dela zerbait hertsia. Eta indarrak eta indarren orekak aldatzeko aukerak ematen dizkigu. Bai toki mailan, bai nazio mailan, eta horretarako esplotatu beharko genuke Txina eta Estatu Batuen arteko antagonismo gero eta handiago hori. Eta ezin dugu esan, baitu, aukeratu beto Txina eta ezen beste Estatu Batuak, edo ezin gara horrelako dikotomia sinpleetan erori, ez? Esan nahi duana da, honek guztiak, perspektiba edo testuinguru zabal honek, erakusten digula aukerak daudela. Aukera gauza konplexuagoak ulertzeko. Zein zailtasun daude Europaren barruan irtenbideak aurkitzeari dagokionez? Lehen aipatu dut, ezta? Bai, Europako estatukide guztiak berdinak dira, baina batzuk bestea baino berdinagoak dira. Ezin duzu ulertu Europan zer gertatzen den, Alemanian zer gertatzen ari den, eta Alemaniako ekonomian zer gertatzen ari den jakin gabe, ezta? Kontrolatu egiten du, dominatzailea da, ezta? Ekonomia kudeatzeko moduari dagokionez. Europako hainbat herrialderi eragiten die. Beraz, jakin behar dugu, hori nola dagoen, kontuan izan behar dugu, badagoela, adibidez, modelo aleman bat, lehentasun batzuk dituena, edo preferentzia batzuk dituena, politika ekonomiko jakin batzuk aurrera eramateko, eta kapital nazionalei eragiten ari da. Nazioartean eta nazio mailan ere. Beraz, badaude erakunde atomizatuak, eta krisia esango nuke badela krisi europearra. Ez daude hainbat krisi Europan. Esango nuke bat dagoela Europako erakundeetan, eta horrek eragotzi egiten ditu eskualdeetako irtenbideak. Eta hor ustez gabezia bat dagoela. Bazkarian egon gara horri buruz hitz egiten. Eta nik esango nuke egon beharko litzatekeela beste testuinguru bat, adibidez, Brexitarekin zer gertatu da, ez? Baina esaten, hemen ez dugu planteatu behar apurtu honekin eta gauza bera egin, edo gauzara bir sortu, ondori batzuk egongo dira. Zer esan nahi dut honekin? Testuinguru bat eduki behar dugu. Eta Europa barruan gertatzen ari dena da nolabait ari dela gertatzen nola dauden aurreiritziak eta nola dauden lehentasunak orokortuta. Nola dagoen hor nagusitasun bat indar batzuen aldetik.
for Europe. Baina uste dut hor kontuan izan behar dugula ere Europan daudela aurrekontuak eta aurrekontu horiek elkartasunerako erabili genitzake. Pentsatu dezakegu nola erabili batasunaren alderdi hori, elkartasunaren batasun hori nola baliatu dezakegun. Pentsatu dezakegu. Hori egin daiteke egitura nazionalik ez duten mugimendu sozialekin, alderdiekin, Europaren ikuspegia baldin badute, erabili dezakete elkartasun hori, Europaren izatasun hori. Ez nazioarena, eta hor Europar identitate hori edo nortasun hori garetzen badugu, identitate hori sustatzen badugu, eta eskatzen badugu Europa sozialago bat, ez Europa neoliberalago edo ekonomikoago bat, hor badugu zer egin. Eta Nikos Poulantzak esandakoaren aritik, hor gatazka politikoak gertatuko dira. Beharrezkoak direlako estatuaren eragileak aldatzeko, indarren orekan aldaketak eragitzeko, eta dagoeneko baditugu gatazkak. Zer da krisi ekonomiko bat kudeatzeko estrategiarik onena? Horren inguruan gatazka daude. Zer egin dezakegu? Gehiago boteretu behar dugu Europar Batasuna alderdi sozial hori indartuta, hori bultzatu behar dugu, gatazka daude horren inguruan. Nik esango nuke, erabili daitezkeela elkartasun printzipioak, alderdi soziala indartzaren printzipioak, aurrekontak erabilita eskualdeak indartzeko. Baina, beharrezkoa da mugimenduek koordinazio bat izatea, plataforma komun bat izatea. Eskualdeen artean beharko dira horrelako egitura komunitarioak eta horrela proiektu sozial argi bat baldin baduzu, esan dezakezu, ez, hauari gara egiten, hemen eskualde desberdinetako taldeek, helburu komun hau dugulako, ez? Eta lehen egin didaten galderarekin lotuta hau, ezta? Zuk nahi baduzu, amaiarako helburu hori ezarri, ezarri ezazu, eta orduan bilatu ezazu elkartasun hori eta elkarlanean aurrera egin ahal izango duzu erdibideko helburuetan Europaren testu inguruan. Nola garatu elkartasuna eskualdeen artean? Ezin dugu ulertu, ezin dugu pentsatu eskualde guztiak egoera berdian daudenik, ezta? Ez genuke egin beharko ere ez speed dating edo 15 minutuko zita horietako txapelketa bat eskualdeen artean, ezta? Ezagutu beharko genituzke beste herrialdeak, ezta? Asko badira gure oso antzekoak, ezta? Badituzte egitura ekonomiko antzekoak eta normalean arazoa partekatuak izaten dira. Egin behar da ahalegin bat elkar ezagutzeko, kooperazio bat lortzeko Europaren testu inguruan, baina ez nuke hori utziko Europako estatukideen esku. Bilatuko nituzke mugimendu sozialak, bilatuko nituzke Mondragoneko kooperatiba bezalako ekimenak, horrelakoetan oinarrituko nintzateke hain zuzen ere elkartasun handiago hori aurkitzeko edo lantzeko. Hau da, hasiko nintzateke behetik gorako elkarlan hori bilatzen eta ez goitik beherakoa. Jendearen zerbitzuak, jendearen aurrekontuak, jendearen arazoak, jendearen nahiak erabiliko nituzke. Eskualdeen Europa horren elkartasuna handitzeko. Lehen aipatu den bezala, gobernu zentralek dutelako ordezkapena Europan, eta asko ez direlako pozik egongo, soberanotasuna zalantzan jartzen bazai, ezta? Batzuei egin ez zaien bestaziolako, baina horrexegatik ezin da egin gobernu zentral batetik. Hau egin behar da gizarteko taldeen bitartez. Ezin gara mugatu
estatuen ekimen edo iniziatibetara. Mugimendu sozialekor asko egin dezakete, baina lehen esan dudan bezala, ni ez naiz aditua honetan, eta agian nire erantzunarekin pentsatuko duzu, tira, ingles hauek ez dute ideiarik ere, hemen zer gertatzen den, ez dute zer ulertzen, eta agian bihar ere erantzun hobea eman ahal izango nizuke, ezta? Beste talde bat dago, beste galdera bat. Bueno, Thank you. We have another question. If we are talking about achieving an hegemonical political community that is related to a territory, in your opinion, which resources would we have to achieve that goal? Eta hori, klase And in a society with different classes, such as working people, women, how could we improve the connection between the different classes? He's asking if she means that classes that have different kind of struggles. She's saying that there's like new classes being created in our society. It's not just working class, and we have like new kinds and new typologies of classes. So what could we do to unite them more, or to create a bigger connection amongst these new classes? How could we unite them in a way? Oso galdera ona eta garrantzitsua da. Lehenik eta behin, esan nahi dizuet, kontu zibili behar gara, ezin gara klaseetara edo klaseen formulaziora mugatu. Eta uste dut, ezkerreko politikarekin gertatzen den arazoetako bat dela, hain zuzen ere, klaseak identifikatzen galtzen garela, eta klaseen interesak zehazten geratzen garela, eta hor, askotan galdu egiten gara. El publikoan argitaratutako elkarrizketa batean esaten nuen, horren algi izan behar dugu zeintzu diren gure helburuak. Eta hortik mugitu zaitez dagoeneko existitzen diren indar sozialak ezagutzera eta identifikatzera haien hortasunekin, agian mobilizatuta egongo direlako zuri interesatzen zaizun proiektuaren inguruan. Beraz, gure jarrera ez litzateke izango, zu mobilizatuko zaitut orain klase langile pobrea zarela, edo zu oraingo klase ertaina zarela, ezta? Horretan erortzen bagara sortzen delako nolabaiteko desberdintze bat, ez? Jendea ez da berdin txertatzen, ez da berdin bateratzen. Eta zuk adibidez, edo pertsona bate parte hartzen badu mugimendu batean, mugimendu feminista batean parte hartzen badu, zeintzu dira bere epe laburreko helburuak? Batzuk izango dira. Epe luzekoak agian berdintxoagoak izan daitezke, edo ez, egin behar dena da sortu dialogo bat helburu horien inguruan. Eta horrela, sortu daitezke indarrak, tokikoak, eskualdekoak, eta horrela ere ikusiko dugu nola gatazka konpartituak diren klase desberdinen artean. Eta horrexegatik nik beti esaten dut, ondo dagoela kontuan izatea klasen kontua, baina ez mugatu horretara. Bestela, eros daitezkelako agitazio hutsean edo propaganda hutsean. Ez da, kontuan izan behar duzu jendeari, zuk parte hartzen nahi baduzu, galdetu behar diozula. Zerk kezkatzen zaitu benetan? Osasungintzak, hezkuntzak, ingurumenaren zaintzak edo atmosfera garbi bat izateak, zer kezkatzen zaitu benetan? Ongi, honek kezkatzen zaitu. Eta konturatu zara honek zer ikusia duela honekin eta bestearekin? Eta horrelako loturak identifikatzen badituzu, biztaratzen badituzu, orduan, indar sozialek ikusiko dute nola badauden eremu komunak eta horren inguruan mobilizatzen hasi ahal izango dira. Eta bazkarian ere egon gara honi buruz hitz egiten.
Eta esan egingo dizuet, kontuan izan behar gara, kontuan izan behar dugu, kontuan izan behar dugu askotan guk gure jarrera izaten dela, beitu, zure helburua oso ondo dago, baino ez dugu lortuko aurten edo datorren urtean edo aurrena hau konponduko dugu nirea eta gero zurekin hasiko gara, ez? Uste dut kontuan izan behar dugula, badaudela irabazi handiak eta irabazi txikiak helburu bat lortu nahi degunean. Eta egin behar duguna da saiatu irabazi txiki hori biztaratzen eta lortzen. Eta horrela elkarlana gertatzen denean ere ez dagongo elkarlan horretatik irabazle atera den bat. Egongo da irabazi komun bat, egongo da irabazi txiki asko denarentzat. Proiektu handiagoa behar dugu. Estatuaren proiektua izan daiteke, edo estatuaz baldin baduzu, edo izan daiteke estatuen arteko elkartasuna eta eskualde honetan arazoak dituztenentzako taldea, edo konponketa taldea, ezta? Horrelako helburuetan eta horrelako interesetan zentratuta lan egiten baduzu, jendea ez da konfundituko, ze batek pentsatu dezake dela klase batekoa edo bestekoa eta erratuta egon, baina denok dakigu zeintzu diren gure interesak, zeintzu diren gure helburuak, eta horrek ziurtatzen du lotura zuzenagoa eta argiagoa eta efektiboagoa gertatzea taldeekiko eta taldeen artean. Eta askotan jendeari gertatzen zaio ulertzen duela teorikoki klaseen banaketa, baina gero beraiek ez dakite zein klasetan sartzen diren, ezta? Galdetu adibidez, ez? Baten bati, lanaren banaketan zein sektoretan sartzen zarazu? Lanaren banaketa ez da soil ekonomikoa. Julek pixka bat aipatu du, ezta? Emakumeek klase bat osatzen dute, bere horretan lanaren banaketari begiratzen badiogu. Beraz, interesgarriagoa da lan egitea modu integratzaileago batean, banatu gabe jendea talde batean eta bestean. Gure kontuz aritu behar gara horrekin eta konturatu behar gara guk ere besteen laguntza behar dugula. Eta kontuan izan behar gara, askotan guk oztopatu egiten dugula. Besteen laguntza, gurean gehiegi tematzen garelako, edo ez garelako kapazak hain zuzen ere aman komunean dugun hori aurkitzeko. Eta hemen ere ez gara hasi behar goitik behera eraikitzen, behetik gora, komunitatetik gora. Eta bai, arazo handi bat da, kontuan izan da, jendeak gero eta lan gehiago egiten duela, asko bilanetan dabiltzala, eta zaila dela denbora aurkitzea ekintza politikorako, ez da? Beraz hor, badago ere beste zirkulo biziatu bat, eta hor, adibidez, oinarrizko renta batekin, apurtu genezake joera hori, ez da? Baina, elkarlana eta jokoa hasi beharko lirateke betik gora. Tira, hau dira ideia orokor batzuk, bota ditudanak, eta espero dut honek zuei ematea ere planteatzeko gauzak eta beste mugimenduekin ere bagian beste modu baten erlazionatzeko. Konturatu naiz, ez zaitu zedala aurkeztu, hasieran, baina tira. Nahi duzunean berriz etorri zaitezke. Eta orduan bai egin dezaket zure aurkezpen formala. Mila esker zuri Juleri ere joan behar izan da oso gaixo zegoelako. Eta besterik gabe, eskerrak denei. Yeah, they were good questions. Difficult